Juanjo Larrea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Neure moduen, gertatzen zaizu zuri be, apal asko izango dituzu etxe ezberdinetan eta etzen neukan. Nahi zenuen liburu eskuartien, horrelako zeo zer gertatu da. Hainbeste etxez, bulego bat bai handik, eta handik galdu bai, etxeko lanak ez ditut guztiz egin da. Halere, zuri galdetuta ze liburu gustatzen zaizun, liburu historikoak gustatuko zaizkizu? Liburu, novela historikoak ez gehiegi. Askotan fikziozko izaten dute. Fikzio hona bada, bai. Problema da, nire gustorako novela historikoak batzutan historian kasi hori berdin dit, baina novelak bezala batzutan fikzioa precisamente zait gehiagi gustatzen. Beste lizentzia batzuk hartu dituzten ni oso fana nahi, novela historikoena. Bai, pues bitu hor ez daukagu, kostatzen zain niri gustoa hartzea. Bestak beste, nire Ana Bolenaren historia guztiak eta novela historikoen bitartez, iritsi nintzen horra, 15. mendi asko gustatzen zaidan tarte historiko bata, mundu aldatzen da, 15. mendien, batez de, bitu, Inglaterrako erreginak eta irakurtzen ni, momentu baten, hor badau fede aldaketa bat edo ez dakit nola esango dugun, gaur hori dalako gaia, ez dakit nik hau neuri eskainetako gaia edo den, oso interesgarri ditzen zaidalako hau. Aurrenekoa, jefari eta gero, ja. Boston urte atzera egingo dugu, Juanjo? Bai. Nora guez? Bai, bagoaz erreforma protestantearen garaia eta helburua da ikustea ze eragin izan zuen ez orokorrean hitz egiteko erreforma protestantea, segia da, Europako gizartea, zibilizazioa, botere egiturak, munduaren ikuspegiak goitik bera astindu zituena, eta oso modu bortitz baten, oso modu erradikal baten, eta helburua da begiratu bat ematea mugimendu horrek, mugimendu orokorrerek, hemen gure artean, Euskal Herrian ze oihartzun edo ze eragin izan zuen. Ez da gai ezaguna? Europan edo esango genuke asko eta galdetuta, Euskal Herrian izan du eragina, enuke jakingo zer erantzun? Zatika bai, gauza batzuk seguro familiarrak egiten direla guztiontzat. Eta gainera, bueno, punturen batek harremana du liburuekin, jake liburua azkenean ez dute gerrei, baina behintzat libururen batez, bai, hitz egingo dugu. Bai, hori abia puntua da, edo gia zan abia puntuaren ondorengoa, esan nahi dut hori gauza ezaguna da, 16. mendean, 16. bigarren, hirugarren hamarkadetan, Lutero da funtseskoa, ez da bakarra, baina erreformari eragiten diona eta sortzen duena mugimendu bat ordura arte, nolabait eremu monolitikoa munduaren ikuspegian eta boterearen kontzepzioan, hori arrakalatu egiten da, pitzatu egiten da eta Europa osoa astintzen du. Gure inguruan zer gertatzen den hitz egin nahi badugu egia zan, ondo legoke apur bat atzerago jotea, ze karo, Lutero ere eta gainerako erreformatzaileak ez dira ezerezetik ateratzen direnak. Ja badago, lehenago, mugimendu bat, Elizaren erreforma bilatzen duena, eta neurria handi baten zuk aipatu dituzu aldaketak, eta egia da aldaketa sakonen garaia da. Eta, zera... Botere gehiagi dauka Elizak, korrupzio asko, impunitate hori be bai. Bai, bueno, boterea egia esan daukadana, gizartea ulertzen da Eliza bezala neurri baten, ez dago ezberdintasunik. Hain zuzen ere, erabateko nobedadea da aukeraren posibilitatea. Eta 16. mende arte inoritzaio burutik pasatzen erlijio aukeratu daitekenik. Gero kristautza ez den erlijio bat ere ez, baina bai Luteroren garaitik aurrera aukera horiek badaudela. Egia zan ez banakako aukerak, batez ere dira printzeen aukerak, baina edozein kasutan kontzeptuak zeharo aldatzen du munduaren ikuspegia. Eta berez lehenengo astinduak agertzen dira Erdi Aroaren akabuan. Erdi Aroan, beti egon dira hereziak, jakina, Eliza bat hain zuzen ere monolitika denean, nahita nahi ez, konsustantziala da hereziaren existentzia. Orduan, Erdi Aroan badago lehen aro bat, nun hereziak kristologikoak direna da kristoren izaeraren ingurukoak, baina Erdi Aroaren azken mendeetan, hereziak lotuta daude, badute eduki sozial garrantzitsu bat, esan nahi dute. Azken baten, klaro, mugimendu sozialek ere diskurso bat behar dute, eta alternatiba bakarrik bilatu dezakete ezagutzen den ikuspegi horretan, eta beraz Biblian eta erlijioan ere bai. Orduan, Erdi Aroaren bukaerako hereziek izaten dute eduki hori, evangelioaren berdintasunera bueltatzea, Eliza primitiboaren
pobreziara bueltatzea, kondenatzea momentu horretako Elizaren aberastasuna eta mundu hontako boterea. Eta horrek ematen die diskurtso bat... Batez ere, gizakia eta jangoikoaren artien dauzen bitartekari horiek egiten dituzten gehiagikeriak ikusten dira. Eta hor, harreman zuzena sortzen da, gizaki moduen jangoikoarekin zuzenien. Hori da, Elizak egiten du bitartekaritza, eta zuzen ere, zubi bat egiteko zuzenean Fededunagandik Jainkoagana, liburua dator, zuzen ere. Orduan, hori da, Erdi Aroaren bukaeran olakoak dira, eta Euskal Herria horretatik ez dago aparte, esan nahi dut. Deskontentu sozial hori, ezin egon sozial hori ere, hemen ikusten da. Horrek ez du esan nahi erezia guztiek mekanikoki badutenik funts sozial bat, baina normalean izaten dute eduki bat. Eta gure artean, bai, 15. mendean, Lutero jaio, baino lehen bai ezagutzen dugu olako episodio bat. Durango da, jakina, eta da Durangon gertatu zen ereziaren episodioa. Berez, episodio hori ez dugu oso ondo ezagutzen, eta normalean ereziak ezagutzea oso delikatua da. Ze oso arraroa da heretikoek beraiek utzitako testuak konserbatzea, eta normalean konserbatzen ditugunak dira kondenatu dituztenen testuak. Hori da, iturri ofizialek idatzitakuek eurek kondenatzen. Eta orduan justifikatu behar da, eta askotan erezia egiten dute erezia kondenatzen dutenek, eta orduan imaginatzen dituzte gauza ikaragarriak, mezabeltzak, umien sakrifizioak, era guztietako komunak, eta da, normalean gauzak apaltsuagoak izaten dira. Edozein kasutan, Durangoko ereziari buruz bai baditugu hainbat elementu, horren berri izateko, baita ere hori, iturri gutxi, batzuk galdu direlako, eta beste batzuk, ereziaren prozesuaren aktak Durangoko Santa Maria Elizan gorde ziren aldarean 19. mendera arte. Baina 19. mendean nolabait gauza lotsagarria zelakoan, bota zituzten eta suntzitu zituzten guztiak. Hori eta beste batzuk galdu, beste batzuk herri, orduan oso gutxi dakigu. Edozein kasutan badakigu da... Hau pelikule bat adanak zain, aber Durangon zer pasa. Bueno, azkenean gauzak bukatzen dira ikusten den bezala zutan. Durangon gertatzen da, bai badaudela baldintzak hortarako, olako ezin egon sozial bat egoteko. Durango da erdigunea, han predikatzen dute, baina berez erezia edatu zen kostalderaino, da Lekeitio alderaino, Markin alderaino, baliteke Deba alderaino ere iristea, baina dozein kasutan Durango da erdigunea. Zer gertatzen da nolako mugimendu bat egon dadin? Batetik, Bizkaia ez da leku txarra hortarako, ze berez apezpikoak alahorrako apezpikoa ezin daiteke Bizkaira sartu, eta orduan apezpikoaren kontrola urrutiagokoa da. Eta gero Bizkaian gertatzen da, batetik, industriaren edo protoindustriaren garapen itzela dagoela mende horretan, lehen aipatu dute Islandia eta Balea, da garai hori, da hazkundearen garaia, orduan burdingintza eta oihalgintza oso garatuak daude, eta aldi berean finkatzen hasita dago erregimen tronkala. Hau da, etxeetatik, etxean geratzen ez den semeak bilatu behar du kanpoan. Orduan baude, etxeetatik atera behar duten askok, ogibidea bilatu behar dutenak proletargo edo protoproletargo bat sortzen da. Hau da, sustraia galdu dituen jendea, batzuk sortea daukate, beste batzuk ez, erreferente tradizionalak galdu dituztenak, eta orduan badaude. Predikatzaileak, frantziskotarrak direnak eta goi mailako jendeak direnak, badaude noble batzuk ere, Durangaldekoak, nolabait horrere interesa dutenak, besteak beste eliza propioak dauzkatelako, artizabak eta gero olako jendea, hori etxetik atera behar izan duena, eta hemen predikatzen da berdintasuna, predikatzen da pobreziara itzultzea, predikatzen da zapalkuntzaren kontra. Demokratikoagoa da, danak, ezin dira bili berbari, baina danak gustruago egoteko leku bat behintzat, bai? Bai, pobrezia bat, hori, pobrezia eta ulertzea badatorrela Espiritu Santuaren aroa eta bar. Orduan, Durangon hori gertatzen da eta hori dakigu. Badakigu zelan bukatu zen, hau 1929 inguruan hasi zen eta 1954 dana bukatu zen. Bukatu zen ejekuzioen bitartez, batzuk lehenago Gaztelan eta azkenengo 13 Durangon ejekutatu zituzten 54ean. Zehazki Elizaren kontra altxatzen direlako? Heretikoak direlako, eta heretikoa izatea berez pagano izatea baino arriskutsuagoa da, ze barruan sortzen den bedar txarra da, nolabait. Eta hortaz, ez dakit... Asko pentsati beti izan da txarra, Juanjo.
Buruko mina ematen. Bai, buruko mina ematen dau. Bai, eta batzutan burua galdu, bai. Han badago irudi bat horrekin ez dakit pasa daiteke. Bai, pasatuko. Hain zuzen ere hori. Liburua ez dut ekarri, baina Durangoko hereziari buruz irakurtzeko, nik benetan gomendatuko nukeen edo asko gustatzen zaidan liburu bat da hori, Herejeen alaba. Berrojalbizek eta Zaizar Bitoriak idatzi dutena. Zaizar Bitoriaren narrazio bat dago, kokatzen dena azkenengo ejekuzioaren denboran, eta gero Berrojalbizek egiten du horri testuinguru bat ematea. Zer esanik ez, oso ondo idatzita dago narrazioa, baina Berrojalbizek ere egiten duena tentu handiz eginda dago, kontu handiz eginda dago, iturriekin oso respetuosoa da, eta gainera oso erakargarria da. Esan nahi dut, hori bai, hau bai gomendatzen dago, Juanjo. Historia, baina hori bai gomendatuko nukenik benetan. Orduan hor daukagu episodio bat erakusten duena berez, testuinguruan eta ez dagoela alde berezirik hemengo eta gainerako lurraldeen artean. Baina egia da gero 16. mendean erreforma gertatzen denean eta arrakasta partziala daukanean eta beraz gerrak pizten direnean, claro, kontuan hartu behar da, gu gaudela Pirineoetatik hegoaldera, Hispaniako monarkiaren barruan, hau da katolizismoaren kanpeoien lurraldean, beraz lurralde komplikatu xamarra zen, hegoaldea behintzat, erreformaren ideiak honez begiratzeko. Kokatzeko erreformak Euskal Herrian izan zuen eragina, komeni da kontuan hartzea Nafarroa, amabian, Luteroren ideiak publiko egin baino lehentxoago, Nafarroa konkistatu zuten Gaztelako tropek, 1512an, 1515an ja Gaztelarekin lotu zen, eta ontarako interesatzen zaiguna bereziki. Claro, gero egon ziren, Paben agintzen zuten Albretarrak ziren Nafarroako erregeak, aleginak egiten dituzte errekuperatzeko, batzuk hementsuak direnak, baina azkenean ez direnak ateratzen. Eta importantea dana da, 1527an, Gaztelauek Carlos Lehenak erabakitzen du komplikatu xamarra dela defenditzea gaur Benafarroa ditzen duguna. Orduan tropak erretiratzen dira, konserbatzen dute Luzaide, baina gainerako guztia abandonatzen dute. Berez, Nafarroako iparraldeko gaurko muga da une horietan Gaztelako tropen erretiradak markatzen duena. Hori eginda, Albretarrek errekuperatzen dute iparraldekoa. Berez, ez haiek askozaz ere, jaurgo, errenta, botere iturri gehiago zeuzkaten eta Frantziatik ez bakarrik hegoalde horretan, Pabeko Albretarrek. Baina esparru txiki horrek erregina titulua ematen ziren. Zentzu horretan, bazen garrantzitsua, orduan, nolabait antolatzen dituzte, Benafarroa dira 1300 kilometro karratu oso ederra, baina dira lauaran eta ez askoz gehiago. Baina han ja ipintzen dituzte erreinu baten erakundeak, txanponetxe bat Napaleon, kantzilleritza bat, eta kontrolatzen dute. Normalean ez dute bizitatzen, normalean konkretuki ez zaio asko interesatzen, baina bete-betean simbolikoki oso garrantzitsua da eta oso lotua dago Pabeko subiranoekin, badirenak, klaro, gu normalean Euskal Herriko historia jarraitzen dugu, baina berez Frantzia osoan jokatzen dutenak eta Frantziako oligarkiaren kideak direnak. Honekin lotuta, eta literaturarekin lotuta, gaur liburuaren eguna delez, Aingeru Paltzak dauka trilogia zoragarri bat bebai, Mailuaren odola eta sasoi honetan eta kontu hauei buruz, bebai? Bueno, behiratu beharko dute hori. Emailak bota beharko dizkiogu alkarri, hau amaitu eta gero liburuek. Behiratu bat, aldatu behar dute iritzea. Bueno, gauza da, Joana Albretekoa, Pabekoa, hori da, protestantismora pasatzen da. Eta orduan, hori naiz eta euren azkenengo eranzkin bat izan, baina garrantzitsua erreinua delako, bihurtzen da, ez bakarrik hegoaldean, bihurtzen da Frantzia osoan, mugimendu protestantearen buruzagi bat, Joana Albretekoa eta gero bere semeak jarraituko duena. Pabeko subiranoak beraz, Nafarroako subiranoak protestanteak dira une horretan. Eta Frantzia osoa sartzen da erlijio gerren garaian. Gerra zibil endemikoa da 16. mendean zehar, oso krudela, bazter guztietara iristen dena, eta tartean Ipar Euskal Herria geratzen da.
Luteroren garaitik lehen aipatu duzun bitartekaritzarena, berez ahozko hizkuntzan, ama hizkuntzan predikatzea hori betidanik agindu du Elizak. Ja, erromatar behin periotik edo apur bat geroagotik hori bilatzen da. Baina ez Biblia. Biblia ulertzeko eta esplikatzeko Eliza behar da, bitartekariak behar dira. Eta Luterok ordea bilatzen duena da zuzenean baita ere fededunek izan dezatela sarbidea Bibliara. Berak ematen du adibidea. Luterok itzultzen du Biblia, Aurrena Testamentu Berria eta gero Biblia guztia, eta gainera, eta esfortzu intelektual ikaragarria da, ze horrekin batera Luterok aleman estandarra egiten du, estandarizatzen du alemana, eta gainera kezkatzen da hizkuntza ulergarri bat egiteaz. Kontatzen da Lutero joaten zela merkatuetara entzuten zuen nekazariek nola egiten zuten, eta alegintzen da, bateratzen, estandarizatzen, baina baita ere ulergarria egiten. Hori da. Eta orduan hemen egiten du Nafarroako erreginak, egiten du gauza bera. Biblia itzuli behar da bertokoen ama hizkuntzetara, eta orduan agintzen ditu itzulpen bi. Bata gaskoierara eta bestea euskarara. Eta hori enkargatzen dio, hori da parte ezagunena, 1571an, Joanes Leizarragak publikatzen du testamentu berria euskeraz. Berez bigarren liburua da, moldistegira doan, bigarren liburua, aurrenekoa zen Beñat Etxeparerena, eta badu antza Luteroren aleginarekin. Apalagoa intelektualki. Leizarragak itzultzen du latinezko berzio arruntetik, bulgatatik eta frantsesetik. Lutero doa grekora eta gero alegintzen da hebreora joaten eta jatorritik, baina biak alegintzen dira, Leizarraga ere hori ere gauza ezaguna da. Hasieratik esaten du, gauza jakina da, kasi aran bakoitzean erabatera egiten dela, eta orduan alegitzen da lehen koine bat egiten, lehen hizkuntza estandar bat egiten, ulertu daitekena Nafarroan eta Lapurdin, eta gainera nolabait elementuekin ere bai zuberoarekin lotura egiten dutenak. Eta beraz, badugu bigarren liburu bat, bete-betean, honekin lotzen da, klaro, estandarizatzeko alegin hori bertan geratzen da, ze honek ez du ondorengorik izango, eta beraz, Alemanian ez bezala, hau da, beste batzuk bezala, euskararen historia frustratzen den batasunerako bide bat. Horri buruz apurtxu beti hitz egingo digu gainera Arantxurra eta Bizkaiak oraintxe. Sinaduran, Etxeparerekin hasiko delako, eta lehenengo liburu hori, eta loraldi hori, ez da? Eta apurtxu bet gero egongo dan estan bai hori berandu aurarte, baina ez da interesgarria, hau da nabe bai. Ni baino, en fin, elementu gehiagorekin. Hori bai, ja, aprobetzatzen du, jak liburu ez dut ekarri, bai egin dezaket iragarkia. Honen inguruan, datorren astean Gasteizen aurkezten da Euskararen historia. Lan kolektibo bat, Euskararen historian espezialistek egin dutena, Iban Igartua, Joakin Gorrotxategi eta Joseba Lakarrak editatu dutena, eta da hori Euskararen historia bat, datorren astean presentatuko dena, antzinatetik eta gaur arte hizkuntzaren fase guztiak, ezaugarriak eta testuinguruarekin eta erreferentziko lana izango dena. Apuntatu borobil eta guztiz elkarrezketa politxe guretzat. Bai, eta bai, benetan, Eta ze liburu interesgarrez ere, bai. Bai. Bueno, historia maitzaldera, nondik jarraituko dugu, utzi dugu, Albreteko Joan Leizarragari itun berriaren itzulpen hori enkargatzen dio. Bai. Eta gero ze gertatzen da, hor... Bueno, batetik gertatzen da. Iparraldean hori pertsibitzen dute pabetik datorren inposaketa bat bezala. Zan nahi dute, iparraldean ez du inongo arrakastarik. Zuberoan bereziki, ze zuberoan aspalditik inposatzen zitzaizkien funtzionari beharnezak. Eta hau ulertzen da beste bat bezala, hori bai, erlijioen gerrek kalte itzelak egin zituzten zuberoan, adibidez, egun eliza baino gehiago horre ziren, eta egun eliza baino gehiago, zan nahi du, egun sarrazki baino gehiago egin izana, olako esparru txiki baten. Orduan, iparraldean arrakastarik ez, baina hegoaldean, batez ere, nolabait zabaldu zuen bidea mugak izteko. Hau da, batetik, ez dakit pasa daiteken bazegoen mapa bat, goi erdi arotik hori da. Han, ez dakit ondo ikusten den, Baiona dago, Lapurdun dino, baina Baiona dago, eta eskerrean, maparen eskerralean Donosti izango genuke, eta hegoaldean Belate. Bai. Bueno, erdi arotik eta segurazki oso gara izarretatik, Hernani aldeko, Irun aldeko, Bastan aldeko, hau da, Belatetik gorako Nafarrak,
Elizaren aldetik ez zeuden Eliza Hispanikoaren barruan, baizik eta Lapurdumeko, hau da Baionako apezpikuaren diozesiaren barruan. Eta holan erdiaro osoan. Claro, han erlijio gerrak agertzen direnean eta protestantismoa zabaltzen denean, hegoaldean Felipe Bigarrena da, Nafarroako erregea, hau da, Europan katolizismoaren kanpioia. Orduan, protestantismoak ekarri zuen beste eragin bat, izan zen mugak moldatzea erreinuen mugetara. Eta orduan, hegoaldeko esparru guztiak pasatu ziren Iruñeko apezpikutzara. Amen, Felipe Bigarrena. Hori, Felipe Bigarrena. Eta hori, aurrena Nafarroaren konkestarekin eta gero protestantismotik defenditzeko aitzaki edo argudio honekin itxi egin zen. Hori bata. Eta gero badago bigarren efekto bat Nafarroan, hegoaldeko Nafarroan. Eta zera da, karo, bazeuden oraindik Nafarrak nolabait leialak zirenak iparraldeko erreginekin. Baina protestantismoan sartzen direnean, hegoaldean, katolikoak dira, bete-betean, nolabait horrek hautsi egiten du harreman horiek. Muga ere itxi behar da protestantismoaren arriskoa datorrelako. Eta hori dela eta 1983an, 1583an, deklaratzen dira iparraldeko Nafarrak atzerritar. Ordura arte ez ziren atzerritarrak, naizta zatituta egon, naizta errege ezberdinak egon, Beñat Etxeparek eskubideak zituen naizan eskero, alizan eskero, Iruñean ofizioak betetzeko, zeberez bertokoa zen, Nafarra zen. Baina hori Lizarraga Biblia idatzi eta handi gutxira bukatu egiten da. Erabakitzen da muga badala baita ere nazioen arteko muga eta berez atzerritarrak direla. Askotan pentsatu, ze pena. Aguertatu izena. Ez dauka bueltarik. Baina askotan esaten dut, bestera batera, beste urte batzu berandu edo izan mazan guztia, Euskal Osera egin izango genukeen gaur egun Euskal Herria, bai ezin derakin, ez jakiterik ez dago. Eta orduan hori, hegoaldeko Nafarrazko hasi ziren gainera une horretan ari ziren Amerika konkistatzen, aukera asko zeuden imperio hispanikoan, eta nolabait hegoaldekoen begiradaia bihurtzen da gerota gehiago gaztelara eta gaztelatik Amerikarantz. Orduan, ondorio batzuk dira zuzenak, liburugintzan, beste ondorio batzuk dira zeharkakoak edo bilatu gabeak mugen itxi horretan. Eta beraz, ez da gauza erabakigarria Euskal Herriaren historian, baina, bada episodio bat. Ikusten genuena, Romapa ikusten du, Felipe Bigarrena beste okerrezpana du... Parkatu, bai. Albretekoen alabian. Claro, Joan Albretekoaren semea da... Semea, alabia. Bai, hori, Enrique, bai, ikusten da. Gainera, Enrique hirugarrena. Hau ere protestanten burua da, baina azkenean ailegatzen da Frantziako errege, berez da Frantziako lehen Borboia. Aurrena da Nafarroako erregea, eta gero azkenean Frantziako. Baina Nafarroako erregea den bitartean, 1589, baino lehen protestantea da oraindik. Gero bai, Frantziako tronora sartzeko konpromiso bezala katolizismora pasatu behar du, eta handik 10 urtera Nanteseko ediktua ematen du, permititzen duena pakea, eta permititzen duena protestanteen komunitate bat egotea. Hori, hau da Joanaren semea, bai gero, berez bai, Frantziaren historian, naizta esparru txiki bat izan, egia da, Borbondarrak tronora iristen direla, Nafarroatik, eta beraz, azkena gilotinatzen duten arte, Frantziako erregeak izan dira, Frantziako eta Nafarroako erregeak, hori izan da titulo ofiziala. Ze ona, Borboia datoz Nafarroatik. Bueno, Nafarroaren bidetiz, Joana Borboi batekin eskontzen delako. Hau da, buruz nabil, Parisek meza batzen merezi du? Horixe, bai. Hori zer da, zehazki? Bueno, holako esaldiak jartzen dira honen hauan. Bueno, berez, Frantziako monarkikoentzat, hau da Frantziako historian erregerik onena. Eta baditu olako esaldiak, hori Parisek bai merezi du meza bat, edo beste bat zeukan esan bere programa zala lortzea nekazari guztien etxeetan igandero oliasko bat izatea jateko. Esan nahi dut, hegoaldean, Felipe Bigarrena teologia eta estetismoarekin zegoen bitartean, gainera ikusten zaio apur bat aurpegian, nolabait honek, behintzat proiektatzen zuen irudia zen, nolabait olako ongizate bat nekazarien artean gerrekin bukatu, eta berez oso oroitzapen ona utzi du gero ja Borboiak nola bilakatzen diren beste kontu bat da, baina lehenengoak ez du utzi oso iruditxarrik Frantzian. Egin beharko dugu, zita historikoena, eskatuko grafismon edo egia edo gezur
gezurra, horrelako zeo zer egin beharko dugu, zure laguntzarekin, horrelako zita historikoek hartu eta non ditatu zen, eta egia diren edo gezurra. Bueno. Bai, ez da? Horrela eskatuko argizek edo. Bale, alegin duko gara. Juanjo, placer bata, zatozen bakotxien. Niretzat, Asko ikasten dugu, eta atzera begiratzen dugu, eta nondik gatozen hobeto ulertzeko betikoe, momentu honetan non gauzen bebai. Eskerrik asko. Juanjo Larrea, laster arte. Laster arte, bai.